Kaixo, gu Markel. Eta bai gara, eta Momoren liburuaz hitz egingo dizuegu. Aurten, Momoren liburua irakurtzea tokatu zaigu. Momoren liburua 1973an idatzi zen. Eta bere autorea Michael Ende da. Michael Ende, 1929ko azaroaren 12an jaio zen Alemanian. Eta 1978aren abuztuaren 28an hil egin zen. Michael Ende aurrentzako literatura eta fantasia idazle alemaniarra zen. Bere lanik ezagunena. The Neverin Story, Momo, Jim Button eta Matxinit novelak. Bere liburuak 40 eskuntz baino gehiagotan itzuli dira. Michael Ende mendeko egile ospetsuenetako bat eta ezagunenetako bat izan zen. Batez ere aurrentzako bere fikzioaren arrakasta izugarria zela eta aurrentzako idazlea izateaz gain helduentzako liburuak ere idatzi zituen. Liburu honen gaia denbora eta adiskidetasuna da. Liburu honetan Momo izeneko neskatu bat agertzen da. Ahalmen izugarria duena besteak entzuteko. Lagun batzuk egiten ditu bere herrian. Jaun grisak izeneko gizon batzuek jendea dituen ondasun preziatuenetako bat bere ganatzea erabakitzen dutenean. Bere denbora. Momo geldiarazi nahi zuen bere lagunen laguntzarekin. Dordoka batek Momori esaten dio jarraitzeko, eta hark kasu egin zion. Momo jarraitu zion eta denbora kontrolatzen zuen gizon bat bizi zen, etxera iritsi ziren. Haien artean borrokatzen dira gris koloreko gizonek jende guztiari lapurtu zioten denbora lortzeko. Maixuak denbora gelditzen du Momok jaungaizetatik ihes egiteko. Zer iruditu zaizu liburua? Ba, niri asko gustatu zait eta oso entretenigarria izan da. Hasieran oso aspergarria zirudien, baina gero historian zehar ba, oso atsegina eta oso entretenigarria izan da. Eta zuri, Markel? Asko gustatu zait liburu hau. Liburu hau gomendatzen dugu aurrentzat. Eta helduentzat gai oso garrantzitu batez hitz egiten duelako. Zein da gaia? Denboraz. Denbora gaia ematen du ez dela hain garrantzitua gure bizitzan, baina bai. Denbora oso azkar pasatzen da, eta ez gara konturatzen zenbat denbora galtzen dugun.